Kimika batez ere zientzia praktikoa da. Kimikak molekulak egiten ditu, handiak, txikiak, ertaina, tamaina guztiko, forma, kolore eta usain guztiko molekulak egiten ditu. Kimika teorikoa da, kimika honen, egite honen teoria egiten duena. Hau da, zergatik egiten diren egin beharreko horiek molekula alakoa bestelakoa lortzeko, alde batetik esaten duena, hori arrazionalizatu duena, eta bestaldetik aurre ikusi ere bai, egindako molekula horiek ze propietateak izango dituzten. Hori guztia arrazionalizatzea, doktrina moduan jartzea, teoria bat bezala, narratiba bat egitea horrena, hori da kimika teorikoa. Modu batera esan da kimika teorikoa da kimikaren antitesia. Alegia, kimika molekulak egitean datza, guk ez dugu molekulerik egiten, molekulak irudikatu alde batetik, eta simulatu egite ditugu. Batez ere kimika teorikoa hori da, simulazioan datza. Hau da, nonbait molekula birtualki egitea, eta birtualtasun errealista hortatik, zientzia egitea. Gure lana kimika teorikoaren parte bat da. Guk kimika kuantikoa egiten dugu, eta batez ere simulazio kuantikoa konputuaren bitartez. Guk egiten duguna da, hau da, hainbat lege fisiko-matematikoak ditugu honezkero ordenadoretarako kodifikatuak, programak egin horrekin, eta horien bitartez, laborategian egin daitezkeen, edo egin ezin daitezkeen hainbat esperimentu guk simulatu egite ditugu, aurretiz ikusteko zein kimika lortu daitekeen, edo zein kimika izan daitekeen, sortu daitekeen, gero esperimentalistek egin daitezketen beste hainbat molekulekin. Erronka nagusiak alde batetik zehaztasunean badaude batzuk, ahalik eta eredu fisiko-kimiko-matematiko zehatzenak egitean ditugu, gero gure aurreikuspenak ahalik eta zehatzen izan daitezen. Hori da bat, eta bigarrenare momentu honetan tamaina da ere bai. Tamainak garrantzia badu, eta kimika teorikoa momentu honetan mugitzen ari da, tamaina handiko, oso handi, esan genezake, molekuletara. Direla proteinak, gero direla nanoestrukturak. Tamainak momentu honetan ordenadorearen baliabideak ikusita, ordenadore baliabideak ikusita, erronka handia da. Hau da, ezin dugun, nahi dugun, behar den zehaztasunarekin molekula handiegiak, oso handiak direnak tratatu, gero aurre ikuspenak zehatzak izan daitezen, baliagarri izan daitezen. Beraz, hori erronka handia da, oraindik ez dakigu nola konpondu, baina badiar dugu lanean. Alderdi praktikoa kimikatuarena izugarria da. Alde batetik, ez dezagun ahaztu, ez dagoela gauza praktikoa horik teoria on bat baino. Bigarrenik da, simulazio askoz merkeagoa dela eta bizkorragoa dela molekulak egitea baino, egitea laborategian baino. Beraz, kimika teorikoak gaur egun duen aplikazioetariko bat, ez denak, baina bat bada esate baterako, alegia, sintesitatu, egin nahi den molekula aurretiaz ikusi, aurrez ikusi ia izango dituen guk nahi ditugun propietateak edo ez. Hori, simulatu egiten baldin baduzu, jakina, jakin dezakezu aurretiz, zein molekula estruktura izango den zuk ikusten, ikusten ez, zuk pilatzen ari zaren propietateak izango duena. Hori askoz merkeagoa denez simulatzea egitea baino, orduan egiten dena da, lehenengo simulatu, zein izan daitezken hautagirik egokienak ni nahi dudana, ni nahi dituan propietateak izan dizaten, eta gero horiek bakarra identifikatu, eta ez beste guztiak, beste milaka antzerakoak direnak, baina gero propietate horiek izango ez dituztenak.